esango ere ez zuela nahi Eskuinako gobernuak. Orain, egin behar dela da jendearen mandatuari erantzuna ematea lehen bai lehen, eta gobernu aurrerakoi bat estatu mailan ere sortza, hemen Nafarroan gertatu den bezala, hemen ere asko luzatu zen, baina azkenean, bueno, ematen du ongi bukatu zela bai. Hain justu ere, horre, galdegaietako bat ere izan da, ba, eskuinari ateak gelditze horretan, ea kaso negoziaketetan ba ote dagoen Cristina Ibarrolaren kontrako zentsura mozio baten negoziaketa, hori mailan dago? Nik uste dut gauzak ez ditugu nahastu behar. Guk beti defendatu dugu alderdi aurrerakoi bozkatuenak lidergoa hartu behar zuela instituzio guztietan. Eta gu beti lan egiten jarraituko dugu horrela izateko. Orain, eta gokigula da, lan egitea Iruñeko udalean ere momentuz oposizioan gaude, baina nik uste dut erantzukizunez ejokatzen ari gara beti egiten dugun moduan, eta horrela jarraituko dugu. Baina esan bezala, gu lan egiten jarraituko dugu alderdiak aurrerakoi bozkatuenak lidergoa hartzea instituzio guztietan. Nafarroako gobernuan izan zen Maria Txirite, ba, beti esan dugu Iruñako udalean dagokio Joseba Zironi, baina momentu esan bezala oposizioan gaude eta zintxotasunez lan egitea dagokigu orain. Hor, lan egitek bidean ere, ba, gobernuak ere, bazken erabakiak erartu ditu, Amparo Lopezek gobernuko eredun rola hartu baitu. Osaketaren inguruko kritika egin zenuen, aipatuz alderdien interesei erantzuten diela eta boteraren banaketari. Nolako izan beharko luke gobernuaren botere banaketa? Beti aipatu dugu eta gainera kritikoak izan gara negoziazioekin. Nafarroako gobernua osatzeko gehiegi luzatu zen, uste dugu edukiez gainetik ba lehentasuna eman diotela hori ezerlekuei eta nik uste dut ikusten dugula ezerleku gerra bat edo botere leia bat eta jendearen kezkak berdin-berdinak dira hemen Nafarroan, sistema publikoen inguruko kezkak, osasun gintza, zerrendekin, etxe bizitza eta gehiagri luzatu zen prozesu hori. Baina, esan bezala, azkenean lortu zuten gobernuaren osaketa eta guk uste dugu legegintzaldi hau oso aukera ona eta interesgarria izan daitekela Euskal Herria Bildurentzat. Orain indartsuagoak gara Nafarroko parlamentuan, hirugarren indar politikoa gara, bigarren indar politiko aurrerakoia gara, eta nik uste dut oso interesgarria izan daitekela legegintzaldi hau bai. Hain justu, pixkate horren adibide ere izan daiteke, ba, dagoeneko, ba, bai PSN, geroa bai eta kontigo zurekin taldeekin, ba, amejoramenduaren inguruko ponentzia bate abiatzeko proposamena jada, ba, registratua dauela. Bertara, EH Bilduk zer nolako proposamenak eramango ditu? Azteko, esan behar dut, asko posten garela martxan jarri delako ponentzia hori azkenean, berandugoaz, aspalditik eskatzen ari ginen gu, ponentzia hau gobernuko akordioan sartuta edo jasota dago, baina gu gure aldetik Nafarroako egoeraren eztabaidan urtero emendakina aurkeztu genuela zentzu honetan, azkenean onartu da, esan bezala berandu goaz, baina egunerokoan erabakitzeko eskubidea behar dugu, gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea behar dugu, zenolako harremanak nahi ditugu estatuarekin eta euskal herrialdekin, eta benetan espero dugu eztabaida zabala irekitzea, espero dugu ere tresna eraginkorra izatea, eta nola ez, guk gure ekarpenak egingo ditugu eta uste du benetan aprobetzatu behar dugu aukera hau. Hain zuzen ere, hor ere aipagaietako bat ere izan daiteke, ba, lurraldetasun eztabaida ere zabaldu litekela honen arira, ez da? Bai, bueno, estatu mailan eztabaida ireki da, argi dago, horregatik esaten dut
legegintzaldi hau oso aukera ona izan daitekela, oso interesgarria. Guk protagonista, Nafarroa protagonista izan behar da eztabaida honetan, eta aukera hori aprobetsatu behar dugu. Horregatik, gustatuko litzaiguke estatu mailan ere lehen bai lehen gobernu aurrerakoia sortzea, denbora gehiagorik galdu gabe, eta esan bezala aukera aprobetsatzea. Hor, ala ere, akaso koska izan daiteke euskarari dagozkion elementu ezberdinak, Maria Txibite presidenteak Navarra Televisionen esan zuen ezuela inoiz negoziatuko EH Bildurekin euskararen ofizialtasuna herrialde osoan. Abia puntu horrekin, nola kudeatzen da euskararen ofizialtasunaren aldarria? Beti esan dugu eta beti eta errepikatzen diogu zaila izango dela PSN-rekin, baina alegin guztiak egingo ditugu aurrera egiteko hizkuntz politiketan ere. Nik uste dut bat dela garaia zonifikazioa gainditzeko eta hizkuntz eskubideak Nafarra osoan bermatzeko. Beraz, askotan komentatu dugu, agenda amankomunean jarri behar dugu, baina guztion lehentasunekin. Eta Euskal Herria Bildurentzat lehentasunezkoa da zonifikazioa gainditzea eta hizkuntz eskubideak bermatzea. Hori argi dago, baina esan bezala, oso argi daukagu, ez dela izango bat ere erraza, baina lan egiten jarraituko dugu zentzuenetan bai. Horre, Nafarroko parlamentuak ere badu elementu deigarri bat, Espainiar estatuan erailketa matxistaren bat izaten denean elkarretaratzea burutzen da, eta azkenekoa ziurrez banago atzo bertan izan zen, hor Boxek elkarretaratze hauetan izandako parte hartzearen ondorioz, Stop erasotzaileei leloa duen pankarta erabiltzen da. Nola lortuko da hor gatazka hori gainditzea eta bereziki ba Box bere panfleto horiekin alboratzea? Zoritzarrez, Vox sartu da Nafarroko parlamentuan, legegintzaldi hau ezberdina izango da. Hori da oso berritxarra, Voxek dakigunez oinarrezko giza eskubideak ukatzen ditu, violentzia matxista ukatzen du, baina guk talde aurrerako guztiak deitu genituen eta adostu genuen jarrera amankomunean Boxen aurrean. Adostu genuen, ez dugula parte hartuko Boxen ekimenetan, diogula luzatuko lantzaioak, bizita parlamentarioak eta bar, eta kasu honetan nik uste dut Nafarroako parlamentuak ez du onartu behar horrelako jarrera violentzia matxistaren aurrean. Ezin da hori onartu. Parlamentuko mailak eta bozeramale batzordeak beste akordio bat lortu genuen hori ekiditzeko eta haiek kanpoan geratzeko, baina hala ere olako jarrerak ez daukate tokirik Nafarroako parlamentuan eta talde guztiok oso argi izan behar dugu hori. Hain zuzen ere, ba, zentzu honetan ere, Nafarroan 146 areagotu dira sexu indarkeriatik egindako salaketak urteko lehen hiruilekoan, hauxe izango da, exekutiboaren kontrol saioan bideratuko den lehen galderetako bat, jakineko genuke ea zer galdetuko den eta nolako erantzuna jasotzea espero duzuen? Justu bihar, kontrol plenoan, gobernuari egingo dugu interpelazioa Euskal Herria Bildutik, uste dugulako arazoa izugarria dela, lehen bai lehen funtsak jarri behar dugula mailaren gainean, bai politikak eraginkorrak jarri behar ditugula, bai hezkuntzan, bai arlo guztietan, ez da nahikoa egiten ari dena oraintxe bertan, berdintasun politiketatik politika feministetara joan behar dugu lehenbailehen arlo guztietan, eta benetan hori bai dela erronka legegintzaldi honetarako, eta ez bakarri legegintzaldian, arlo guztietan gizartean beran, baina ahalegin guztiak egin behar ditugu honekin bukatzeko bai.
Aipagai bat ere bada, Volkswagen landabenek iragarri duela 400 langile soberan izango direla etorkizunean, jakin nahiko genuke ere, ea hau bazuentzat ezustekoa izan den, espero zen alako zerbait, zein justu hauteskunde garaian aipatzen zena zen landabenek bateria fabrika propioa izango zuela. Guk uste dugu gobernua lasai egin dagoela honen aurrean, laureun lanpostu galduko direla, espero genuen hori bai. Eta lantegiak orain egin behar du elektrifikaziorako trantsizio bat, ez dela bat ere erraza izango, baina hala ere uste dut arazo bat dagoela automobil gintzan orokorrean, automobil elektrikoaren inguruan ziur gabetasun handia dagoela, ez bakarrik hemen Nafarroan, Gasteizen ere ikusi dugu atzo irakurri genuen atzo berrietan, Mercedesen ere ziur gabetasuna dagoela, baina Europa mailan, Alemanian uste dut etorriko direla denbora zailak, eta arriskua dagoela enplegua galtzeko, eta prest egon behar gara horretarako, eta nik uste dut gobernuarentzat, Nafarroako gobernuarentzat lehentasunezko gaia izan behar dela. Horregatik bihar ere kontrol plenoan gure gaurkotasun handiko galdera gobernuari zuzenduta Volkswagenen inguruan izango dela, bai. Hor, gobernuak 1024 milioi euroko inbertsioa iragarri zuen urte hasieran, hau da, foru gobernuak historian burutuko duen inbertsiorik handiena, ala nabarmendu zuten, baina kaleratzeak burutzen dituen enpresa bati, ba, alako laguntzak ematea ez ditu, zalantzak eragiten? Haiek hitz egiten dute inbertsioari buruz, baina Volkswagenek egin behar du inbertsio hori bizirauteko. Hori egin behar du bai ala bai. Oso aukera ona galdu egin da baterien instalakuntzarekin. Hori horrek suposatzen zuen gutxi gora bera 400 lanpostu Volkswagenen, mantentzea 400 postu gehiago, eta guk beti esan dugu diru laguntza, enpresentzako diru laguntzak baldintzatuta egon behar direla, eta enpresei eskatu behar zaiela konpromisoak lurraldearekiko, enpleguarekiko, ingurumenarekiko, eta momentuz hori ez da egiten. Eta nik uste dut, entente hori, kolaborazio publiko-pribatua hori ezin da horrela izan, beti baldintzatuta egon behar dena uste dugu, eta hori beti defendatu dugu Euskal Herriaren dutik. Hor, enpresa arloan ere Davalor kasua aipatu nahiko nuke, denbora igaro da eta kasua preskribatzea eskatu dute, epea gainditu direlakoan, entzulei oroitaraziko diegu, kasu honen baitan dimisio emantzuela Manu Aierdi kontseilariak 2,6 milioi euroko laguntzak edota prestamoak parlamentuaren baimenik gabe emateagatik. Zer espero duzu kasu honen bukaeraz? Denborak esango du gaia judizializatuta dago, beraz betidanik oso kritikoak izan gara gaiarekin, eta orain iritsiko da unea erantzukizunak emateko, edo baina bueno, itxaron behar dugu eta ikusi behar dugu nola doan gaia epaitegietan, eta zen nolako azalpenak ematen dituzten eta nola bukatzen den, baina berriro diot, beti izan gara oso kritikoak bai egindako gaiarekin gobernuaren aldetik. Hor, Nafarroko kontuen ganberak berriki bikisa nabarmen adirazi ditu, batetik duguna da, adirazi du osasun bidea ez dabilela itxaron zerrenden epeak errespetatzen, honen baitan gobernuak plan zehatzare iragarri zuen, zehaztuz medikuntza pribatura bidaliko zirela gaixoak, nolako izaten ari da honen kudeaketa? Guk uste dugu asko hobe daitekeela kudeaketa zentzu orokorrean, eta gure lehentasunen bat da osasungintzako lege foru berria osatzea lehenbailehen, denbora gehiagorik galdu gabe. Nik uste dut gure osasungintzak behar duela aldaketa estruktural handi bat, eta orain arte ezarritako neurriak
partxeak izan dira, eta gainera neurri horiek ez dute konponduko dauzkagun arazoak. Batez ere, itxaron zerrendetan, baina ez bakarrik arlo horretan. Lehenbailehen eta lege egintzaldi hau aprobetxatu behar dugu foru lege berri bat osasungintzako komunitate osoarekin adostuta ezartzeko, funtsezkoa delako, eta jendearen kezketan lehenengo mailan osasungintza dagoen Nafarroan ere. Hor, azkenik ere bestelako tokiko kontu bat aipatu nahiko nizuke. Zizurreko udalean Geroa Bai eta EH Bilduren akordioaz Jon Gondan Geroa Baiko kidea alkatetzara heldu zen, baina orain nahiago omen du honek bide lagun gisa UPN, zer gertatu da hemen? Bueno, nik uste dut udalaren inguruko gaia dela, nik uste dut batzutan akordioak ez dira gu gustatuko litzaiguke bezala, baina beti, eta udal mailan ere, gu beti prest akordioak lortzeko, hitz egiteko eta ez tabairatzeko. Hala ere, bueno, esan bezala, udalaren gaia da, eta ikusiko dugu nola joango diren gauzak udalen eremuetan ere. Ba, guzti horiekin gelditzen gara, Laura Aznal, eskerrik asko geurean izateagatik. Eskerrik asko zuei, plazera handia, gero arte. Jo. Informazioaren aria, Naiz Irratian.